Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Zarauztik, Zarauzko ikurriñaren bigarren jardunaldia, egun garrantzitsua gaurkoa, ligari begira, arruntzale guztientzat ere bai, oso saio, ederra, eskaintzeko itxaropenarekin gatoz. Besteak beste, etorri bezain askar, estropada eremua ikusi dugulako, eta iragarrita zegoen hori gaur, atzo baino modu nabarmen eta argiagoan betetzeko itxura duelako. Hau da, olatuak izango ditugu, metrotik gorakoa, metro terdiko pronostikoa dago, eta jadanik gure buia bereziak neurtu ditu, olatu garrantzitsuak, haizetxoa ere badirudi etorriko dela, eta gaur esan daiteke atzoko diferentziak garrantzitsua dira, 2 segundu emakumeen lehian Oriotarren alde, eta gizonezkoetan 4 segundu Hondarribiaren alde, bada diferentzia, baina batzutan itsasoa pare dagoenean pisu gehiago du errenta horrek, gaurko itxura honekin ez da horren erabaki horra izango, edo ala dirudi, ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, itxura polita duela, arruna maite dugunontzat gaurkoa itxas estropada eder bat izan daiteke, ez? Nire ustez, bai, ikusteko ere ona jokatzeko gogorragoa izango da, eta zergatikan, azkeneko ia ordu bete honetan, haizetxoak hartzen ari dilako, eta ipar mendebaldetik, ez azkeneko egunetan bezala, eguraldi ona egiten duenean, joera ekialdekoa izaten da, baina gaur beste aldetik dator, eta aldaketa izan da, duela zenbat ordu bete eskaz, eta ura gainera behera dator. Nik uste dut honek gora egingo duela, batetik haizeak eta eguraldiak ere bai, eta gero ikusten ari gara goiz-goizetik, gaur ondoko itsaso gehiago daukagula, eta iruditzen zait, gaur lantza giroa, bete-betekoa jarriko dela, eta Getaria inguruan dagoeneko entrenatzaileak ikusi ditugu. Etorri direnean lasai, traineruak garbi, palkari gabe eta alakori gabe, baina dagoeneko mugimenduan, palka txikiak, kostaukoak eta alakoak jartzen. Bombarik ez zait iruditzen, jarriko dutenik, baina atzoko errenta betikoa esango dugu. Horretan ere, berritasunik ez dugu esango. Badezpada ere, alde edukitzea, hobea, baina horrelako giroekin atzokoa oso txikia da. Halaxe da, uretan dugu jadanik Zaragandara lankidea, berak azalduko dizkigu, dituen sentsazio horiek noski bera ez dago traineru barruan, baina oso gertu bai, estropada eremuan gora eta bera ere bai, eta bertatik emandako informazioak badu bai garrantzia zalantzarik gabe. Egunon, Sara, eta zurea daitza. Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, gauza bat esango dizuet, hasteko gaur goiz oso divertigarria izango da zergatik. Itsasoa oso mugitua dagoelako, metro eta erdi inguruko olatuak, itsasoa ura berakadoa, haizeak joz eta handiagoa emana dago. Mugimendua itzela da, eta orain Ibonek aipatu berri duenez lantza giro aparta izango da, patrontzarako egun ederra hemen Zarautzen, bigarren jardunaldi honetan, eta aipatu behar da, gaur bukatuko dela Euskotren Liga, Oriok oso gertu daukala Zarauzko ikurriña hau, baina argibili, gaurko itsasoak edozer ekarri dezakelako, eta behaldean, Hondarribiak azken aukera dauka, playoff horiek egiteko, ikusiko dugu zer gertatzen den, eta motiletan ere, dana zabalik, goikalde horretan, eta bekaldean ere gauza asko erabakitzeko. Itsasoa oso mugitua dagoeneko semaforoen parean gaude, irtera baliza hauetan, epaileak uretan daude, arraunlariak beroketa ariketak egiten, eta saiatuko gara, elkarrizketak egiten, ontzi handirare igoko gara, koroa eta emango duten ontzi horretara injustu ere, saiatuko gara, benetan diotzuet, hau, oso saia dago gaur lanerako, Ederki bazara, animo, kirolari guzti bezala zuri ere bai, jakina. Eta estropada eremua lehenengoz, goizeko 8:00 zurlari sorta, hori ez da albistea Zarautzen. Baina asko direnean, eta itsasoaren arlo guztietan, edo zati guztietan, hondartza bat punta batetik, gero nolabait Orio aldera, eta hor gut deitzen dugun Zarauztarrok basamortu txikiaren parean, eta hor zalantzarik gabe leku eder batzuk badira, baina ikusten zen olatua bazetorrela, eta orain ere ikusten dugu gure begiekin Ibon Gaztañazpi, eta antzematen da gaur patrontzarako
oso egun garrantzitsua, egokia, abildadea duenarentzat izango dela, Sibon. Zalantzarik gabe, patrontzarako beti dira, itsasoan estropada jokatzen direnean, egunak zailak, baina batzuk zailagoak, eta nola baitere, Miguel, hiru osagai. Bat zeuk esan duzuna, uina, Zarauzko hondartza honetara, uin bakarra sartzen da, playak dituen, 2 edo 3 kilometro horietan bakarrean. Beraz, ondoko itsasoa. 8etan aizerik etzebilen, baina olatua bai, orain aizea ere bai, eta ura jaizten ari da. Eta goizak aurrera egin ala, olatuak gehiago altxatuko dira, olatu azkarragoa jarriko dira. Bueno, emakumeen lehiaren lehen jardunaldia errepasatzen ari gara, zergaitik badakizue Zarautzen ikurrina bakarra, 11. edizioa aurtengoa, eta 2 egunetako denborak batu egingo dira hori erabakitzeko. 2 segundo eta 64 egunen Orio Katzo Donostia Raun Lagunaki, 12 segundora Donostiarra 21 Hondarribia. Zuek garbi izateko, Hondarribiak posibilitate bakarra du playoffa saiesteko. Gaur, irabaztea, jardunaldiko onena izatea, eta Donostiarra azkena gertatzea. Beste konbinaketa guztietan, playoffera Hondarribia joango da. Oso zaila dute. Alegia, urte osoan, denboraldi osoan zehar gertatu ez dena, gaur gertatu beharko litzateke, eta horri, ez dakit zei izen esan, mirari, ez dakit miraria den, benetan oso zaila. Zago nuke praktikoki, ia beran dela, baina jokatu egin behar dira, estropadak, eta ikusiko dugu. Eta bat edakit. Eta itsasoa ere ezberdina dago. Hori da. Bueno, atzoko egunari dagokionez, emakumeen lehian albistea horixe. Oriok errenta bai, eta hemen protagonistaren hitzak Nade eta Agirreren hitzak. Zorionak. Garaipen bat, eta banderari begira, errentatxo txikila, ez? Bai, txikila, egia da gaur dano kondizio berdina genezkala, eta bueno, estropa gorra izan da. Oso gogorra, hori esan marrin zuen, lerre egin da torri zara gurontzitxora. Bai, egia da, kriston beru daite gaina, eta oso gorra jundala. Azkenen oso iztu jungea dano kanpoaka, eta bueno, genekin, igual gaurretzala hori bentaja hondik ateatzeko eguna, Baina, bueno, aurretik, 2 segunduko bentaja, biharko ez da asko, baina, bueno, hori gure alde. Aurreko batean, aipatu zenidan, ez da, liga irabazi bai, baina beste helburu potolo batzu daude, eta tartean, Zarauzko ikurrin hau, beti berezia delako, ez? Bai, hori, azkenen hemen bukatze dugu liga, eta Zarauzko bandera, oso presiatua da, eta horrekin nahi genuke itxi denboralia. 2:64. Tartetxoa bai, baina ez dua, Bai, bilar hori danak zerotikan, azkenen estropa danak etortzeia dakaen onenakin, eta, bueno, bihar ikusikoa. Gozatu, eta sorteon biharko, eskerrik asko Nade. Bale, zuri. Bueno, eguna etorri da, begira oraintxe, eguzkiak ere aurkitu du, bere lekutxoa, zeru aldea 2 koloretakoa dugu nolabait esateko, urdinguneak bai, baina ilun ederrak ere bai, ez? Eta iragarpena, arratsalderako edo eguarti barterako, euri txikia etorriko ote den. Eta itsasoaren iragarpena bezain zorrotz betetzen bada eguraldiaren ere, arratsalderako euritakoa beharko dugu, denok ere. Bueno, zailkapena horrelaxe dugu, Orio matematikoki txapeldun da badakizue gaur, koroa jasotzeko eguna dute, 51 puntu baina estreineko aldiz irabazi nahi dute Orioko emakumeek, Zarauzko ikurrina demoraldia borobiltzeko, eta San Juanen punto marka hori, aldala, hobetzeko. San Juan darrek 54 punturekin irabazi zuten joan zen urtean, atzo argitu genuen hori, eta aukera du gaur hori jok irabazita bat gehiago biltzeko. Eta lehen jardunaldiko denborak, batuketa egingo delako, errenta honekin abiatuko dira, eta bere ala gainera deitu dituzte, gaur 5 minutu lehenago hasiko da estropada, 20 gutxiagotan izan beharrean, 12 eta 5 gutxiagotan. 2 eta 64 Oriok Donostia Raun Lagunaki, Donostiarari 12 eta 64 eta 21 segundo Hondarribiari. Horrelaxe ditugu gauzak, eta ontziak hurbiltzen ari dira, baina uste dut badugula denbola Xanti Zabaletaren hitzak zuen pantailetara ekartzeko. Bai, alaxe da, ez beti alde baldin bada, asko hobeto izaten da. Egia esan, atzoko estropa egoera zailan jarri zitzaigun, hor kale hortan lan asko egin behar izan genuen, eta, bueno, kuadrilla jakin izan zuen lektura egitea estropa dana, eta emeki poliki bideratu zuen estropa, eta, bueno, abantai hori, txiki hori behintzat lortu genuen.
Egunero ite duguna, ez? Jantzi buzua, berriz ezerotik hasi, eta aldan eta guztia eman, eta ondoen egin. Alaxe da, ez? Da kantoriko beste perla bat, gustokoa duguna, eta ilusio handi egite duguna, egia da, liga lortu deula, baino edertuko luke liga hori bandera hori izan ezkero, ez da. Noski ez, emaitzak hor daude, denboraldia ustez baino asko hobeto dijoa, eta gaude begira zauzko bandera gortua, baino beste handi hori horratzen dago, eta lanen jarraituko du hortan, lortzen dugun. Ederki ulertuko zenuten, beste hori zein den. Beste hori dela eta ofiziala ez baldin bada, badut albistetxo bat emateko. Kontxan, semaforoak erabiliko. Uste dut, iturria ona da, eta uste dut horrela izango dela, nahiz eta ofizialki oraindik ez duten kontua jakinaraz. Beste handi hori ditu dio, eta gaurkoari perla. Begira, Mikel, gu esan da esan ari gara, hasi ezkeroztik, itxasoa babela eta ez dela. Irterarako ere. Bai. Begira, nola tiratzen duen, olatu bakoitzak, olatu batek, ia treneru bete atzera bota du, Arraun Lagunak. Epaileen agindutara kokatu, jadanik lehen kaletik Orio eta laugarren kaletik Hondarribia prest ikusten ditugu, eta donostiarrak kokatu behar dira. Donostiarra trainerua hortxe ikusten dugu baita ere, eta hirugarren kaletik Donostia Arraun Lagunak berriz basartzen ari da, eta donostiarrak gora beratxoren bat badu, ez talde, erdikaldeko hauek, eta noski guztientzat irtera hau behar bezala egiteko, zailtasun gehiago, Ibon. Zalantzarik gabe, horra arazo asko, beste, ondoko itxaso hori dela eta. Garai batean estropadak, grabatu egiten genituen, grabagailuak ziren, orain bezalako euskarriak badira, gaurkoa dagoen moduarekin, grabatzeko modukoa bai, iruditzen zait, gaurkoa harrigarria izan daitekela. Gora bera asko ikusiko ditugu, batez ere, barrurantz. Begira, geldi egonean ere, nola bultzatzen duen olatuak. Ezin da asko iraun. Olatu pare batekin tokiz kanpo abildadea behar da, hor mantendu alizateko. Behar bada serie bat bukatu eta urrengoaren tartetxo horretan edo aprobetxatu beharko lukete egoera, baina zailtasun handiagoa dira gaur, bai. Halako giroarekin, gainera, ondoko itxasoa, hor periodoak eta daude, itxasoaldiak, surfistek serie esaten duten hori. Serierik motzenak 3 olatu beti izaten dira, luzeenak 5. Lehenbiziko hartu ezkero kanpoan, atzetik beste 2-3 etortzen dira. Eta orain kalen gora berarekin ea sartzen diren nik uste dut olatu hau pasatzen denean hortxe dutela momentua. Eta izea ere bai, begira laugarren kaleko bandera hori. Barrura doaz, honetxekin oraintxe dute baukera. Baina azkar ibilita. Donostia Arraun Lagunak urrutitxo dau. 2 metroko olatua neurtzen ari da Anteia Buia. Estropada eremuaren erdikaldean dugu eta laugarren kalearen parean katamaranean jartzen dugu anemometroa eta segun eta ze kokalekua duen datua batzutan nahasgarria da, orain haizea mendebaldekoa. Galizia aldetik datu. Hori da, mendebaldeko joerarekin. Itxasoa bezalaxe, Bai. Eta orain, haizea batetik, ondoko itxasoa bestetik, haize olatu bestetik, korrontea bestetik. Oso zaila jarriko da, ari da jartzen estropa dara. Azkar xamarra beharko genuke orain. Erne, Ia. Orio eta Hondarribia pronto, ea Donostiarrak. Arraun Lagunak ere bai, Donostiarra zerbait aurrera botazkero. Eta palkari gabe, Mikel, Hau egiten bora ez die eman, aldatzeko. Donostiarrak aurrera. Aprobetxatu behar dugu momentu hau, bestela atzerapena handiagoa izango da. Baina, epaileak hartu behar du erabakia eta ez du garbi ikusten oraindik bigarren kalean
Donostiarraren kokapena. Donostiarreko baborreko arraun horiek ez daude berdin. Bandera Honetxo txuria, bandera argi Donostiarra. semafora bai, berdea daia Dani. Ederki aprobetxatu dute tarte hori. Eta lanean ditugu dena. Donostiarrako zuirtera traketxa, jarri ezinik garrapatu du. Oriorena alderantziz, ona. Eta Hondarribiak ikeragarrizko jauzia eman du, Balkari gabe doa, zaudik. Bueno, balekoa, kosta eta zailtasunak bai, zailtasun nabarmenak. Eta Orio bere lehen kale horretatik, Brankas, ederki hasi da, begira, minutu erdi batean, 2 segundu. Donostiako 2 ontziei eta Hondarribiari 3. Hasi eta berehala. Bueno, guazen aurkezpenekin, Xanti Zabaletak bere ohitura mantendu egin du, gaur ere errotazioak eta ordezko patroia izan ezik, beste guztientzat asteburuan estropada hemen zarautzen. Alegia 18 arraunari gaur 5 aldaketa 3. tostan, Nerea Badiola sartu da Udane Oiosen lekuan eta estribor espaldan Leire Garate, atzo Izaro Etxaniz baborrean, Garazi Oliden, Mazta tostan, 5. tostan Laida Arruti eta Oiane Iraola berriz babor espaldan. Irtera, ona. Eta Donostiarrak ere, arraun lagunak 2 segundu galduta da, baina Donostiarra ontzia segundu batera kokatu da. Honek esan nahi du, psikologikoki badakite hasiera on batek ahuldu egingo duela Hondarribia, eta daukan aukera txiki hori matematikoki play-offa saiesteko, erabatia utxean utziko dutela, ez? Hemen, Donostiarrak eta 2 aldaketa egin dago. Eta biak estriborren eta treneruaren brankaldean 5. tostan, Nagore Arruti, tirelari lanetan, atzo Larraitz ez naola, eta espaldan berriz, Alaitz Olarte. Donostiarrak gauza zail bat egin du, irtera oso traketxaren ondoren, 2. minuturako, martxan gartean nola baitere, ontzia. Donostiarra 2 segundora da, Laura, Hondarribia eta arraun lagunak. Eta Lugainen ontzian, arraun lagunakek aldaketa bat, Ibon? Bai jauna, estriborrankean Sareika Maño sartu da, atzo Nagore Claramont aritu zen, postu horretan Nagore Claramont estribor espaldara bidali du, Patxo Labek ez ditzen duke berriz 3. tosta baborrera eta lehorrean Usue Molina geratu da. Horiok, 4 segundu orain Donostiarra eta Hondarribiari arraun lagunak 5 eta Hondarribia gaur zirte ozart egin beharrean eta 2 aldaketa. Lehenbizikoa 4. tosta estriborrean Garazi, Ezkerro eta Itziarrezola berriz 5. tosta baborrean sartu da, Kristina Takuk atzo jokatu zuen lekuan. Takuk 5. 3. gora ekarrita. Errenta hundi hartu du hori joak. Begira, parrazta, zenbat litro hor barura. Asko. Baina, hala ere, horiok kontrolpean darama luze hau. Ia 700 metro falta dira oraindik balizara iristeko. Hondarribia Laura, Donostiarra ere bai hor, arraun lagunak 5. Arrauni kosta egiten zaiola hasiera hori. Gero poliki errekuperazioa izaten da, baina momentuz lanekin doaz. Begira Hondarribia Brankas eta hemen ez du ematen ur gehiegi hartu dutenik edo hor behintzat ez da antzematen. Bueno, Oriok Hondarribiari 3, arraun lagunaki 5, Donostiarra 6, itxura oso ona du honek Oriorentzat, kontutan hartu zatzo, 2 segundu sartu zizkiola arraun lagunaki eta orain arraun 6 dela, eta atzetik lehen datorrena Hondarribia atzo 21 segundora heldu zela, ez? 34 palaterdian Orio, bukaeran poparean gora berak izan daitezke, Zarauzko ikurrinari begira, orain hurbilen legokeena, arraun litzateke 8 segundora. Hori oriotarrek uste dut kudeatuko dutela, mentalizatuta irten dira, liga bai baina Zarauzko ikurrina, Orio arraun elkartean 11 dituzte, horrelakoak, baina mutilek irabazitakoak denak, eta emakumeek ere irabazi nahi duten. Arrituta nago, lau treneruak pestainarekin, palka txikiri gabe, ez dakit uste kabean harrapatu ote dituen, edo propio horrela erabakita. Aurten, demoraldi honetan, itxaso gutxiagorekin, ikusten ditugu palkak eta tapakiek. Nik
etapakia jartzeko modukoa behintzat, bai, ikusten du. Hala dirudi. Baina, Honda etorri. Ea ba, Donostiarra 9 segundora, orain sufritzen ari dira. Arraun lagunak, Donostiako beste arraunak artea bigarren kokatu da jadanik. Laster behar dute balizan. 100 metro. Horra. 12 kilometroko haizea, eta orain mendebaldetik nabarmen, hala markatzen du une honetan anemometroa. Begira, hor, estropadari begira dauden ontzi horiek, hor bandera hori bat bada begira nola mugitzen. Nabarmen. Gaur, lantza giroa haunditako ari da jartzen. Diferentzia gora doa, arraun lagunak 7. Bester emango dio Nadetek abizua, Bikiri. Begira, salto, Gaura hartu. Zia Zambuluka, bai. Horri amarrera, ibili da urbinago, baina amar galdu ditu. Bere aukera badoa. Playoffean izango dira. Ea ba. Ez du asmatu, Zabal xamar, Bai. 6 eta 10. Estuago, arraun lagunakek, ea nola ateratzen den, Donostia ere Zabal, Mikel, eta baita Hondarribia ere. Hondarribia 9 izugarrizko luzea egin beharko luke Hondarribiak, egan etorritan aprobetxatu, irabazi eta Donostiarrak laugarrenak izatea. Baina Orioren errenta hor dago, 9 segundora doa. 6 eta 10 Oriok, 6 eta 18 Ziabogan arraun lagunakek, Hondarribiak 6 eta 20, Donostiarrak 6 eta 22. Ea ba, papareari orain. Bueno, papatean Oriok 3 segundu sartu dizkio Hondarribiari. Ea arraun lagunak eusten ari da hori orain luze honetan. Begira Nadeten keinua, nola ikusi dugun. Hor ez dakite kamara joaten den kertenari edo kaelari helduta. Batian esan du. Ea ritmoa. Hondarribia patxal, atzera joan abitu. Donostiarra 10 eta Hondarribia 13. 36 palada. Orain egi esan die. Zazpira arraun, atzera gore bilida. Informazioa eman diotenean, egi utxa, bai. Hortze dute bat. Atu horiek, dira aprobetxatu beharrekoak. Oso bideratuta. Gainean oraindik arraun lagunak, gainean oraindik. Horiok ere, olatu hartua izango du, Bai. Numeroek ez dute gezurrik ezaten. Ez, orain txepegira. Treneru aldapa bera doala dirudienean, gainean doan seinale. Eta bestea, begira, trampaldore igota, Nadet. Arraun eusten ari da, Orioren abiaduran dator, bigarren luze honetan. Donostiarra eta Hondarribia ez. Horra bestea, begira, horra bestea. Ederra. Eta erabat estriborretik sartzen da, Olatua eta haizea. Estriborri indartsua behar da etortzeko. Ikusi, estropada. Hori olatuan. Erabat hautsita. Momentuko olatua, begira. Metro terditik gora. Anteia buiak ematen digun datua da hori. Arraun lagunak eusten. Hortxe ikusten duzuen. Hori horren datua da, buiaren. Eta denak ere iruditzen zait, horrera doazela, Horra olatua. Horra lantza. Horita da, diferentzia pixka bat igo da. Gainean. Begira, 9 segundu eder. 3 traineru. Ea, noiz usten duen. Eta atzo, ia beste 3. Orantxe utzi. Segundo. Eta 64 eunen. 11 diferentzia. Donostiarra 17, Hondarribia 24 ora. Ikusi izan dugu Hondarribia gehiago asmatzen poparian tarteka, baina ematen du gaur ez dela eguna. Nesken larruan ere jarri egin behar gara. Itxaropen txiki batekin irten, baina ikusi atzean geratu zarela eta... Oso atzean ere, Akabo, bai. Bueno, playoffean izango dute aurkera eta playoffean aurkariak Ibaika eta Zumaia izango dituzte. Galiziarri gabe. Horre ikusi dugun, eta Agirre, geure kamera jartzen dugun, kerten horri heltzen, Lehen ere bai, barruko kamerarekin eta orain ere bai.
bueno, indarra egiteko nola baliatu duen. 10 segundo eder. Orain Arraun. 9-10. Denak ere baborrera, Edo baborrerako fuerarekin. 200 metrotan sartuko dira berehala. Estropada ere muaren erdikaldera edo egin du Orio Garbi, hortxe ari da Horra olatuan. estropada kontrolatzen. Arraun Lagunak 10 eta bada-espadan atzoko 2 segundu terdiak ere hortxe ditu. Ez ditu beharko, Mikel, ez zaitiru ditzen. Ez ditu behar izan. Arraun irabat 5. kalera, Zerbaiten bila. Orain hori olatuan, Arraun zuloan. Hemen Arraun Lagunaken Olatuak galtzen duen unean, horrela xenola geratzen den trenerua. Olatu bailara, Hori da, irten egin behar da hortik. Orain arranka berriro ere. Jarri hori martxan, zulotik irten da. 12 segundoko tartea, 13. Orio. Hemen da Orio, Garbi aurretik, Zarauzko Ikurrina irabaziko dute lehenengo aldiz. Denboraldia ederra doa. Eusko Tren Liga estreinekoz Oriorentzat, txapelketak ere bai, eta gaurko hau hemen da Zarautzen garaipen handia lortuko dute historikoa Orio Arraun Elkarteko emakumeen. Horentxe, borobila eguna, Liga borobila. Hemen da Orio! Bigarren kaletik. Bai Orio, sorionak! Orio tarrai 11 eta 11. Begira Donostiarra nora datorren. Anda Arraun. Bai Arraun bigarren 12 segundura. Donostiarrak orantxe. Bai Donostiarra 18ra. Eta Hondarribia orain olatuarekin Leio jokatuko du, bai Hondarribia 28 segunduko atzerapenarekin. 11 eta 11. Orioren denbora 11 eta 43. Arraun Lagunakena 11 eta 49 Donostiarrak eta Hondarribiak 11 eta 49 eta begira nolako posa Oriotarrena zoragarria egin duten denboraldia. Joan zen urtean, izan dira 5 urte jarraian, 2014, 15, 16, 17 eta 18 San Juan darrenak, aurten Oriotarrena hasi eta buka, eta San Juanek 54 punturekin bukatu zuen liga, eta Oriok marka berri bat 55ekin 14 jardunalditan. Batez beste danak irabazi ditu. Oriok lekeition, Arraun Lagunakek hartu zion aurre. Eta irabazi ez duenean, bigarren. Talderantzi San Juanek, lehen urtean Ondarroan, irabazi ez zuenean, 3. Hoxe, eta hartu hori, hala ere, oraindikan San Juan darre jarritako langa hori, 5 garaipen jarraian ligan, baina batelerei lekukoa hartzeko oso zera duina. Maila hundia erakutsi du. Iaz ere bai, bigarren estropada askotan bateleren gandik gertu. Eta begira, liga borobildu egin dute, lehenbiziko aldiz koroak gaur altxako dute, Zarauzko bandera ere bai, eta bestea, Xanti bera entzun dugu gaur, beste handi hori prestatzeko ere, gaurko sentsazioak oso ongi etorreko zaizkie. Sentsazioak eta diferentziak, Arraun Lagunak arerio zuzenena, atzo 2 segundora eta gaur 11 utzi baitu txikiontziak. Protagonistak arduraduren ontzira joango dira, berehala, baina mentxe dugu Iñaki Arostegi Oriotarren ordezkaria zintzo. Zorionak, Iñaki! Eskerrik asko. Ederra estropada, hasi eta buka. Lehen txampatik, semaforo aldatu denean ja joan dira, eta kontrolpean, poparian ere ederki, atzoko segunduak hortzen dituzten, baina ez da beharrik izan, 12 segundu errenta handia, bikaina. Bai, atzoko azkenen 2 segundu etzan ezer, gerekin gaur ere estropa irabaztea eta bertzala, eta neska oso ondo atera dira, oso kontzentrauta zeuden, azkenen tensio eguna zain. Balizetan jartzen ere gaur lanak bazituzten neskak, eta genekin irtera garantzitu izango zala, eta oso ondo atera dira, eta hortik aurrea bikain indute Arraunean. Atzoko aldean itxasoa ezberdina dago, eta kanborak 7 segundu ateizkiu Arraunei, barruak beste 5, eta usten eta estropa bikaina indeula.
Bueno, liga, pauso historikoa, eta nola borobildu gainera, Zarauzko Ikurrinarekin aparta zuentzat. Bai, azken, ligaia lehenko azte bukeran utzi genuen matematiko irabazita, baina horrek ez dio garrantziak kendu nahi horrei ez, azkenen guretzako lehenengo eskotren liga irabaztea historian, elkartearen zat oso garrantzitsua da, horra aipamen nahi nuke baita ere Baby Autori, oin dela 10 urte 2010an hasi zen esken proiektua, beraiek hasi ziren Baby Auto hasi zen eskan trainerua babesten, 12 elkartearen babesle, momentu honetan eta txarretan beti gurekin, eta beira, gaur azkenen 10 urte eta gero eskotren liga irabazten dugu, eta elkartaren zat asko balio den garaipena da, gure ibilbidea, pausoietan asko sendotuko duena eta aurrerantzan garrantzitsua izango dena, eta gaina gaur Zarauzko Ikurrina ere bai, nusten dut Zarauzko Ikurrina beti izaten dugu, ez gai izkutatzen, hori asko gustatzen zaio Zarautzen iraztea, eta atzo hor gehatu zian, espatagoian, eta gaur hori borobildu dugu, eta egun borobila gaur neskentzat. Eta gizonentzat ere izango duzu itxaropen galanta gaurko lehiari begira, Hondarribiak badu errenta, baina polita dator zuentzat, gizonen liga ere oso bideratuta dago, eta momentu historiko bada klubarentzat. Bai, udara hau izaten nahi da, ez degit, baloratu beharra dakau, beti izaten deu, askotan ez degit gu geu ere kontziente gehan, zerraigean bizitzen, udaran 3 traineruak beraien ligetan lidertzan, neskaia irabazita, mutilako indika, ikusi beharra dago, 5 estropa gatzeia, ez dugu larrua salduko, ez dira izaten da, irazi aurretik, eta bizkanak ajun behar dugu ez. Gaur Zarauzko Ikurrina dago jokoan, horren bila etorri geha, baina gu bezala, Hondarribi, Santurtzi, Zierbena, Urdaibai, aurkari handia daude, eta zer gertatzen da, naizeareneko bildurra ematen digu, gorak amateu datorrela, laugarren kale hori ez dakit gaur egokiena izango dan, eta jokatu beharra dago, gu dan amateatako geha, ilusio guztiakin, eta zer gertatzen den. Ondo, mila esker Iñaki. Venga, eskerrik asko zuen. Iñaki Arostegi jaunaren azalpen sorta, eta egia esan momentu ederra, Ibon Gaztañazpi, benetan ikusi nola ditugun irudiak eta horrek zera adierazten duen, ezta? Itxasoaren egoera, Getari aldetik ikusita orain barnekaldera estropada eremua benetan haundia izango da. Bueno, orain koroa jasoko dute, garaileek, Zarauzko Ikurrina ere bai, momentuz ontzi hori oso urruti ikusten dut. Lekutan daude. Denboratxo pixka bat beharko dute, bandera jasotzera eta... Etortzen bakarrik 10 minutu, bai. Bai. Urrutiegi daude. Martxa honetan gizonezkoena... Bueno, arduradunen ontzian nola diren gauzak, bien bitartean hemen salkapena, 2 unetakoa, 22 eta 23 Oriotarren denbora, eta joan zen urtean, San Juanek 22 eta 22. Eta Arraun Lagunak 22 eta 37, 14 segundu gehiago, Donostiarrak 30 gehiago, Hondarribiak 58 gehiago. Goazen Sara Gandara lankidearekin. Ibon, egun, Oriotarren presidentea, zoriona. Eskerrik asko bai. Bueno, hau, historikoa da, ez bakarrik liga irabazi duelako, txiki ontziak, baizik eta Zarauzko Ikurrina ere bai, ez da? Laxe da ez, momentu honetan oso emozionauta nago, unkituta nago. Momentala 10 urte hasi ginen proiektu honekin, neskan proiektu honekin, eta, emaitza gaur jaso deu, eta zetezun bezala ez, lehenengo aldiz Ikurrina, Zarauzko Ikurrinare gure ganatu deu, eta gaur, Euskotren liga ere bai, así que, zorion handia bai. Denboraldi borobila eta gaurko baldintzak ikusita, gaur gogorra junda estropada baitaren, naiz eta Oriok aurre hartu duen bere alaz. Bai, ja udara osoa damakigu, itxura hori ematen, eta gauzak ondo egiten, eta gaur bukaera hau ikeragarria izan da, hasieratik hasi dira erreferentziona markatzen, eta bukaera ikeragarria ez, esatizutena oso guztua, neska zorion du, egia kriston konpromisu hartu zuela gurekin, klubakin, eta bai Xanti, bai Erki, bai neska, oso horro hau dela behartaz. Behontziak garaipen askuratu du baitare astebukara honetan, neskek esan gabe doa zer lortu duten, harrera, gaur, bai ez da? Bai, gaur gaina harrera, zehose berezi egingo deu, pentsatzen, egun historikoa dalako, eta gaur neskak ere bere protagonismoa daukatelako, eta zehose berezi egingo deu, bai. Zein ordutan? 8 izangoa.
Eskerrik asko, gozatu Ibon. Bai, eskerrik asko bai. Ibon egun. Ez da ez, agintaldia bukatzeko modu txarra hau, Ibon. Ez da gutxiagorik ere. Urte hau aparta da, zuzendaritza taldean aritu diren guztientzat ere Orio. Lehenbiziko aldiz, Zarauzko bandera, lehenbiziko aldiz koroa, liga, Euskotrenien dagokionez, eta gizonezkoetan ere, nik uste dut, ongi bideratutik gora daukala, Orioko San Nikolas ontziak, eta, bueno, esan du, arratsaldean harrera ere, berezia izango dela, eta hemendik zer esango dugu, goraipatu, hau ez da aspalditik datorren lanaren emaitza da, duela 10 urte, jarri zen martxan egitasmo hau, orduko trainerutik, lehenbiziko estropada jokatu zuen kuadrilatik, bi emakume, jarraitu dute 10 urtean eta jokatzen, Itzi Arrola Sagasti batetik, eta Nade eta Agirre patroiak aurrekalari jokatu zuen, eta zorionak ez aurten jardun diren guztiei bakarrik, baizik 10 urte hauetan, hortxe toztatzen aritu diren, Orioko traineruan aritu diren, emakume arraunlari guztiei. Entrenatzailei eta denei. Hori da. Bueno, eta txamponaren beste aurpegia Hondarribia dugu, hala ere Estibaliz bezala irrifartsu dator, egunon ezinezkoa izan da, ez? Bai, egunon, hombre, gaur genekien oso zaila izango genuela ja playoffa ekiditia, eta, bueno, estropada nahiko txukuna indugula iruditzen zait, eta ja, Euskotren liga bukatu dugu aurtengoz, oain ja Donostiari begira jarriko gera, eta gero iritsiko da playoffa. Playoffean beste bi Gipuzkoar izango dituzue, Galiziarri gabe, Ibaika eta Zumaia, bueno, latza izango da, baina mamitsua ikusle direnentzat ere oso interesgarria. Bai, zalantzari gabe oso playoff gogorra izango da, baina, bueno, orain arte beraiekin lehiatu gerenean ikusi dugun gertu egon gerela, irabazteko gai izan gerela, eta nik uste dut, ilusioakin edo, bueno, energiarekin behintzat iritsiko gerela, hilak 14 eta 15 estropadetara. Osondo, animo, eutxi. Eskerrik asko, Gerard. Zeuri. Bueno, Oriotarrak heldu dira, eta orantxe poliki danak igoko dira, haien zaria jasotzera. Zute maniobra erraza hor, Mikel? Ez, olatu horiekin, eta ez dago erraza. Eta ura jaizten ari da, eta orain, agintarien ontzia dagoen leku horretan, asko eta asko mugituko da, ez zait iruditzen nola nahi ere arraunlariei, asko inportako zaienik, hauek ez dira mareatzen, eta orain gogoan garria, historiara eta argazki albumetan, jasotzeko Oriotakoa biziko dute. Halaxe da, bien bitartean patroien zelkapenean gaur Nadetek beste 3 bildu ditu, Nerea Perezek 2, Andrea Astudillok bat, eta goian Nadeta Agirre 31 punturekin, beste sari eder bat, Andrea Astudillo 2, Nerea Perez 3, da Inder Paredes 4. Eta poliki badoaz gora. Aipatu behar da, Ibonek azpimarratu bezala, Nadeta Agirre eta Itzi Arrola Sagasti. Nadeti buruz esan behar da, hasi edan arraunlari bezala, hasi zela. Naiz eta orain patroi lanetan jarru. Aurrekalari, Mikel, hain zuzen ere. Halaxe da. Eta bestetik esan behar dugu, denentzat ez dela lehenengo koroa. Orion badira, adibidez Biki Piñeiro, San Juan Darrekin, 17 eta 18an, eta orain 3. liga jarraian, aipagarria da baita ere Olatze Agirre Gabiriak, Zumaiarekin irabazi zuela 2012 eta 2013an. Ziertarra. Bai, halaxe. Eta bestetik, Getariakoak, Amets Aranguren eta Maialen Aizpuru ere izan ziren 2011an Getaria Tolosarekin garaile. Eta bestetik, Libana Taboa da, ordezko patroiak ere Gipuzkoako selekzioarekin 2010an badu. Datu ofizialik ez dago, gure datua dira, baina ofizialik ez dagoen bitartean, gurekin egin marko dugu aurrera, Ibon. Hori da, eta horrek adirazten du, Mikel, horrentxe izan dako, honek Oriok besteak beste, ikarritako edo erakarritako jendea ere hautatua izan dela, eta horretan ere asmatu egin behar dela. Horra bandera astintzen. Zarauzko ikurrina astintzen, Nadeta Agirre. Dotore askoa. Eta unkiturik presidentea. Izan ere, bulegoetan pasatzen diren estualdiak, keskak, momentu txarrak, ze gertatuko da, eta begira, gero, urak bakoitzari landutako hori ematen dio, ezta? Bueno, elastikoa ere bai.
elastikoa ere bai. Eta benetan ez da, baldintzarik onenetako itsasoa gaur, hor hurbil egoteko, 2 ontzi, eta ligako agintariek alokatzen duten ontzia benetan ederra da. Hor aldamenean Oriotarren trainerua hor da, eta orantxe arraulariak hortxe gora. Bueno, uste dut orain saiatuko direla ekitaldia, atzerapenik gabe eramaten, eta bete ahal izango dela aldez aurretik genuen prebizioak. Gogoratu gero, gizonezkoen estropada izango dela, gizonezkoentzat Zarauzko Ikurrinaren 52. edizioa izango dugu jokoan, eta noski hauek ari dira, estropadaren ertzetatik, zaiotxoan begira, bien bitartean, osako alaitasuna, nolako poza, Oriotarren artean. Santi, etorri zaite honea! Santik ez da gertu nahi. Nadetek izan dio Xantiri, etortzeko eta etortzeko. Garbi oiua. Orioko alkate ere ikusi du. Ez na landerean, Euska. Horra Xanti, begira atzean hona geratu den. Ez tozaldu nahi. Xanti Zabaleta. Tenatzaile ona arraunlari bikaina izan dakoa, baina apaltasunez protagonismo guztia bere kirolarientzat nahi du. Itzalean, zenbat esaten duen irudi horrek, Xantiren izaeraren inguruan. Horra, banaka, txapelak, elastiko bana, txapela eta koroa. Eta bizi, Mikel Ibon. Bai, segi Nadeta protagonistekin. Agirrerekin nago hemen. Bueno, zoriona. Eskerrik asko. Zer gehiago eskatu daiteke, Nade? Ezin da gehiago eskatu, zoragarria izan da gaurkoa. Kriston estropa indeu, bai kanpoaka eta bai barruaka. Egia da beroketan igualetzeola inbeste, baina gero egia da bueltan disfrutau indeula. Denboraldi historikoa, Liga, Zarauzko Ikurrina, hori, nola ospatuko da hau? Gero, hain danok alkarrekin hori bazkaltzea jongo geha, eta gero hilaten da guztin igandero bezala, ongi etorria izango, 8. Zei gozatzera, eskerrik asko. Bale, zuri. Horra, azkenekoa. Miki Piñeiro. Miki Piñeirok tastatu du, momentu gozo hau, aldez aurretik ere, begira, bera bakarrik, San Juanekin irabazi, Oriora etorri eta segi garaipena. Segi irabazten, gozatzen da, lehenbizi lantzen, ez da? Azkena oraintxe joan da, Ziarroa Sagasti. Nadetigo denean bera jarri da patroilanetan. Koroarekin ikusi behar ditugu, eta gero tartetxo bat egin beharko dugu iragarkientzat, eta bueltatzen direnean ontzira, gizonezkoena, 12 eta 10 minututan hasteko iragarrita dago. Eta hor dantzan danak. Eta ea koroa. Euskotren Liga, Orio Arraun elkartearen zan. Jakina zaleen artean, Zarautz eta Getaria bideko bazter guztietan. Berdea badira, Donostia badira, baina horia da, hemen nagusi. Eta Agirre, hor ere patroi, hor ere gidari. Bai. Herrifarri galdu gabe. Zer esango dugu, zorionak denei. Orantxe. Hor da koroa! Hor da koroa! Eta irugara! Zorionak Orio! Hemen da, historiarako koroa, Orio Arraun elkarteak irabazitako lehenengoa, demoraldi honetan bigarrena ere oso bideratuta dago gizonen mailakoa. Eta hor da Oriotarren posa, mutilak hurbiltzen ari dira, ordua gainean dugu, irudi honekin iragarkientzat tartetxo bat, eta berehala jarraituko dugu zuzenean, Zarauztik!